Iepa, arratsaldeon! Zuek ere dantzan jartzea lortu aldugu? Ongi, hori zen guk nahi genuena, zuek dantzan jartzea eta hankak astintzea. Aizu, ikusi alduzu zelako trikitilariak? Ze martxa daukaten, Ba, gero hemen izango ditugu, baina ez trikitixa jotzen, ez antzesten. Izugarrezko antzezleak dira, baina hori geroago. Orain, gure barrebusa sartuko da. Iepa! Donostia eta donostiarrak! Ui, oi, oi! Aizue, baina nola zoazte piura horrekin? Gu piztinera isiar, txipli-txapla egin, igirikin eta ondo pasatzera. Eta barrebusa? Lasai zirenatxo, aixo, igerik eta ikastaldean hasi gara eta ezin dugu utxik egin ez da? Promalidadea behar da, behin atxezkeo, segituen beharra da, Beraz, segit zure lanetana, geuk igerik eta... Gu jarraituko dugu, lasa egon isiar. Agur mañoño. Arazo txiki bat daukagu. Ze, hiruroi gustatzen zaigu izugarri uretan ibiltzea. Txiribitoni ere, bai. Baina... Baina badakizu gustatzen zaigun. Txiribiton uretan sartzea. Bai. Ez dago modu. Behin sartu eskero, mai. Baina sartu artean... Baina sartzeko une hori egiten zaio oso gogorra. Ezin du. Eta ez dugu ulertzen zergatik gerta daiteken hori? Ni basaki zergatik den, Ara, jakintxua. Badakizu zergatik den? Zergatik. Txiribiton ugaztuna delako. Mamiferoak atxalotea bezala. Orduan, behin uretan sartu eskero, guztu da bil, baina xeran... Neri izan zian natureko irakasleak, mendeak eta mendeak pasa zirela katxaloteak uretan sartu arte. Mirri, entzun ondo. Txiribiton ugaztuna da. Bai, txiribiton. Mamifero haiz. Bai! Baina hi ere ugaztuna haiz, Mirri. Mamifero. Mamifero, nien ugaztuna, I ugaztuna haiz. Eta ni ere ugaztuna nau. Ni bai, nabaitu diatarperian, bai. Eta hor dagoen mutiko hori ere bai. Eta ura, eta hemen dauden guztiak dira ugaztunak, mamiferoak. Ni ugaztunan naiz? Baina begira. Ni mirriferoa naiz. Gauza bat pentsatu dugu. Gaur hainbeste eta hainbeste lagun hemen ditugunez, Txiribiton uretara sartzeko lagunduko aldi guztue? Bai, begira. Dakizuen hola, abesti bat egingo dugu. Txipli-txapla. Eta azkenean denok esan behar duzuen. Uretara! Ja nola esango duzuen? Sartzen bada? Orduan txalo handia. Txalo izugarria Txiribiton. Txipli-txapla pizinara goaz, igeriketan ikastera, baino jantzia urko txanoa, ahoa itxita uretara. Txipli-txapla pizinara goaz, igeriketan ikastera, baino jantzia
altxatuta, Nago goraztin du, ahoa ondo itxita. primeran pasazazu. Txipli txapla piszinara goaz, igeriketan ikastera, baino jantzia, Buruko txanoa, ahoa itxita, uretara, txipli txapla piszinara goaz, igeriketan ikastera, baino jantzia, buruko txanoa, ahoa itxita, uretara. Eta gure atak irten hauek alde egin dute, baina gure saioak aurrera egin behar du. Eta ondoren etorriko den lagunak ulertezin diren gauzak egiten ditu. Adibidez, ni desagertarazi eta bera agertu. Nor? Txan Magoa! Arratsaldeon. Arratsaldeon. Oida, zer moduz? Bueno, zer moduz arratsaldea, ondo? Magia pixkat ikusteko prest. Adi, gauzatxo bat ingo dugu. Joku xume bat. Zer dakat eskutartean? Galleta bat, eta italianoz, hilda galleta. Bai, eta italianoak diote bezala, zauen muturren aurrean, hil desaparizioni dila galleta. Gailetaren bat-bateko desagerpena. Eta denok adi, zeren eta ikasiko ez duten nola dikuan, Adi, galleta, ondo? Galleta hartzen dugu, oain denok bat biru eta putz, bat, bi eta iru. Eta galleta desagertze, txo, beste bat ateako. Adi, zeuek, horrelako jokuk ikasteko, hauts magikoak beharko dituzute. Eta galdera nagusia da, hauts magikoak nundikan hartuko ditugu. Potxiko da! Adi, galleta eskubiko eskuan. Eskubi ezkerra. Hauts magikoak hartu, hauts magikoak ondo banatu, eta desaparizione! Eskerrik asko. Bueno, txorakeri txiki bat izan da, besterik ez. Zertarako, zer nahi dut adierazi? Magia ongi pasatzeko dala. Bai, inondik inora, burua esautxi, Oso ondo. Bueno, gaur joku bitxi bat ingo dugu. Nuri, mesedez, aulkia. Joku bitxi bat ingo dugu. Bat baino gehiagotan, galtzen diote. Eskerrik asko, Tori. Eskerrik asko. Bat baino gehiagotan galdetzen diate, txan! Ze pasatuko zan? Eserlekuak, alegia, ikuslegoa nere atzean egongo balitz? Jotxo! Erantzuna erresa da. Magia, baina pixkak gehiago ikusiko zutela. Bai. Eta gaina gaur oso nekagarria suertatuko litzake, aulkiak hartu eta nere atzean jarri. Ez. Zeran, ez dakit nola esan, magoa buelta emango da. Bai? Gaur, dendenok ikusiko ez dute trikimailua, dendenok. Ondo? Bueno, dendenok, bat ezik. Bai? Batek ez du ikusiko. Gero, azalduko dio nola egiten dan. Baina norxo erresa izango da, bai? Barkatu, izena? Txalo bero bat, oi bai. Eskerrik asko. Hau da embajada, gero esagote, txan hau, txan bestia, bera sartzea, bera bakarrik. Bueno, izena barkatu, Jokin, bostekoa, adi. Bueno, Jokinik tokatu zaio. Jokin, aurrez aurretik eskerrik asko bihotzez, zeren eta oain ikuslego guztia ikusiko trikimailua, Jokin ezi. Gero, asalduko diun nola egiten dan. Baina denok ikusteko magia zertan oinarritzen da. Ondo? Joku magikoak alegia, baina joku besterik ez. Adi, Jokin, mesedez,
aulkia, jak, hortxe eseri. Oso ondo Jokin. Adi, beitu, eta joku aurrera emateko, egingo deuna da, bai. Jokin, zer da? Arrautza. Jokin, konzentratu. Pilota! Txaluk ez, Jokin. Pilota kolore? Arro gorria? Arroka, Adi, saiatuko gera, pilotaren desagerpena egiten. Mesedez, zeuek ikusiko dezute trikimailua. Jokin, ez. Horregatik eskertuko ne bihotzez denok, isilik eotia eta asko txalotzia, Adi. Jokin, aurrez horretik, zeo zer ikusten balin badezu, indelukin, salatu, esan. Guk berdin txalotuko dugu, eta kitxo, eta bukatu da jokua. Ondo? Ez preokupatu, saiatuko gera. Adi, pilota, eskuak, eta guazen. 1, 2, eta 3. Desagertu. Eitzelteko! Jontxo! Jokin, ikusi aldezu eskuan zeola. Jontxo! Jokin ikuste harrapatzea etorri da! Askoz ez zailagoa. Nork esan du eskutatian? Errepikatuko berriro. Isildu, Adi, saiatuko gera. 1, 2, eta 3. Desagertu da. Desagertu da. Badakizun ondaun. Ez dezu harrapatu! Txalo, beroan! Ui, Adi. Adi. Jo, ez esan, gero azalduko diogu. Bueno, gero ez, oantxe azalduko diogu. Ez dezu ez zer ikusi. Ondo, Adi, txon. Bigarren batian ingo dugu. Baina, Jokini, azaltzeko nola egiten da. Kasu honetan ingo dugu, pelota gorriakin eta pixata handia da, Adi, Jokin, konzentrazione. 1, 2, hor dago, adi, Venga, 1, 2, eta 3. Desagertu. Ez ez arrabatu? Ez! Txalo beroa, Jokin! Hau diamantia! Bueno, oain maitzuin dugu, baina oain bai. Aurrez horretik, eskerrik asko, eta oain esango dio nola egiten dan, ez? Ez! Orain, paperak aldatuko dira. Beitu, Jokinek ikusiko du, bai, aski ondo, nire prestakuntza, beitu, Jokin. Beraiek ez dienteatuko. Adi, Zer dakat hemen? Pelota bat ale batetik eta beste. Aski ondo ikusten da, ez? Zenbat pilota ditut? 2 pilota. Eskua sartu ezkero, nire esku barru nengo litzake zenbat pilota? Ez, bat, baina noiko handia. Jokin! Adi. Beitu, eta ze bitxikeria, Pilota handia, zanpatu ezkero bat dirudi desagertzen dala, baina zanpatu ezkero txikitzen da, Beitu, 1, 2, eta 3. Ez ez harrapatu! Oain bai, reverentzia eta utzi, benetan, Hau da kategorizko ikuslegoa. Eskerrik asko, altzea eta zau, eskerrik asko. Urren arte, ahor, eskerrik asko. Ahor! Bueno, lagunok, orain zuen txanda da. Baduzu denok txarteltxo bat, non zenbaki bat azaltzen den, eta zenbaki horren arabera, zozketatuko dugun zertxoait eraman dezakezu etxera. Beraz, datorrela zozketa gailua. Eta zozketa gailuaz gain, nik laguntzaile bat ere behar dut. Eta horretarako lehen gurekin izan dugun trikitelariari egingo diotei. Datorrela, Asier! Kaixo, Asier. Esku garbiko pertsona altzea. Ja? Bai, txanen zapatak baino usai goxogoa dauke. Bueno, orain zenbaki pare bat atera beharko dituzu, zozketa gailua sartzen digutenean, eta hemengo biri, bi patinetez zoragarri egokituko zaizkie. Presta altzaude zenbakiak ateratzeko? Nahi duzunean, guazen.
Lehen da biziko zenbakia. Batekoa 9, 10ekoa 3, 100ekoa 3, eta 1000koa 0. Beraz, txoin, basai. Zenbaki bat, 329 da. Orain bai, Asier, nahi duzunean beste zenbaki atera. 6koa, 10etan 3a, 100etan 4a, 1000 Bi zenbaki hoien jabeak hurbil daitezela, mesedez. Bueno, Basier, eskerrik asko, zure laguntzagatik. Ni esker. Eta patineteak datuzela, pama garaia eta gure asfaltoa jarkatzeko. Ene, zelako patineteak, Bueno, datuzela, egokitu zaizkienak. Etorri. Kaixo, arratsaldeon bioi. Zugandik hasiko naiz. Kaixo, ongi etorri. Zer moduz, ondo? No, bai. Ondo, nortzara zu? Xabel, eta ze zenbaki daukazu? Zeinoiz tramparik egin izan didet, eta bazpadare. 3, 9, ongi dago. Baizu, Xabel, zuretzako patinete bat? Hartzazu eta ibili ziztu bizian Donostian barrena. Eta zuek nortzu zaituztegu? Amaia ni. Amaia, eta zenbakia? Norki dauka zenbakia? 1000 ongi dago, Amaia eta famili hartu patinetea eta zoazte nahi duzu lekura, bale? Mi esker etortzagatik! Aizue, gogoan alduzu Eleno sorpresatxo bat izango genuela nola esan dizuedan? Bai? Antzerkia eta bar, gogoan alduzu, hemen dira Tolosaldetik datozen gure gaurko sorginak. Ea sorgineltza, torronuntza, bakarri gauden eta. Ziurra lagun horrez dagoela. Txokortan ez alditu nitzal batzuna baritzen, tira makumea, aurra behitun, eta gainera aurrak ez ditena sorgini jaten. Aurrak ez baino, heldun batek ikusten balen bagaitu, tira makumea, iso, galdetu egingo zien dago. Bakarrik alzaudete, Ez aldau zuen arten heldukeo? Izan ere, amorragarria ditun. Hemen garen ietani inorri kaltek egin gabe, eta beti eskatezkutuka zakur zorretsu baten gixara, hausedun suerte txarra. Arraioa. Bai, horrela du, zertarako jaiote gindu sorgin. Ikustezaken aurre derroiekin ezin jolastu bizitzeko. Nere horrek izugarri gustatzen zaizkidan. Xuri gorriak, potxoloak, aingoxoak, miau, Ez esarrolako gustaketa zorori gero. Ikaratu litezkeen eta. Ikaratu? Horiek ikaratu, etze hona masemek oik ikaratu gutxunek. Lehen, balak ez esaten zienan beraiek ikaratzeko. Sorgina jango zaitu! Ikaragarriak izango bagina bezala. Eta beste batzuk, oraindik okerragoa. Mamuak eramango zaitu! Mamua, norrote da gizon zoro hori. Kakazarra! Lehen, erregiten gitinaten, gaiztoa ginelakoan. Isurri miltza! Arratu jorpegi zozo horrekin, intzan alegin bat, gaixurrek. Moao! Bran, bran! Fium! Agusilik! Entzun egingo dukena eta! Ai, zein zoritxarrekoa naizen, sorgina izan eta inorrik aratzeko almenik edukiez? Tira makumea, iso, gaurko obrak ikaratzea erreza dela uste aldun? Begiratu ezan ze aurpegi lerdoz begiratzen gaituzten. Gezurrezka garelakoan egongo ditun. Izan ere, gaurko aurrek ez ditena sorginez sinesten. Ez dutela sinesten.
Aber, umeok, zuek sinisten aldezen sorginetaz? Zer? Ez dezuela sinisten? Eta gu zer gaitun ba, komentuko monjakala. Bidatu ezan eta kontuan hartu. Gaurko haurek telebistak esandako besterik ez dinate sinisten. Telebistak? Eta telebistak zer zioen ba? Tontak ere ugarian lajenkoa. Unako doalako tresna duki behar dela, patxarren edata oso gauza onuragarria dela, eta beste horrelako mila, txorakeria. Eta gaurko ume horrelako tentelkerek entzuta gustatzen altzaien. Eta ez aldetena maite, sorgin ipuñak. Sorgin ipuñak ez dakin gaixoa nola ipuñak eta telebistak ikusten dituzten. Superman, Bonanza, Goenkale, eta hoi baden babeltxa, saion bat, hemendik hauntzao, handiko neao, hoi zeharraio den. Bai gorria, hoi bertati bertara den. Ta beste bat baden ba, sorginen pertza eo. Sorginen pertza ez, sorginen laratza. Ai, sorginen laratza, hoi bat ez ekiten azer den laratza. Lehen garai batea, bai. Laratzat izintzili jarri, danbolena, eta gaztainak erretzen. Guruin, guruin. Erretzegin uzenan, eta geho gorria gaztaina janda geho, atzetiz trumoiak. Bueno, izan, juni merko nau, bai? Atzeti bazatorren barra basa olako trasten bat. Gaina guk, akelar ere zain deu. Jarri erratzakan katarten, da guitz magikok esango dizkinago. Sase guztien gaitetiko de guztien azpitik. Ja! Azer nolako sorgin jatorrak ditugun hemen. Eno agurtzen duzuen, Aixoen, kontu bat, agian ez duzue jakingo, Baina txiribiton eta biok ere, sorginak ez, zorginak da. Zorrak egiten ditugulako asko! Txirriri bat ere, txirriri! Behingoatik mirrikegi esan du, zorgin hutsak dira. Bai. Batez ere litxarreriak erosteko beti niri diru eske biltzen dira. Tira txirri dirua, eta beti zorretan ez baitiate inoiz itzultzen. Zue, gaia aldatuta, zuek akelarrera joaten alxarete, Bai, noski, nola ez? Bai, zatozte bada gure akelarrera. Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Apo bare, satozuke, zagarroi bitotz basurte, arranosai, mirubele, sorgintzarrak ez lokalde. Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Armi armokak amarlo, aker zaharra goitikan, akso sorginak bilikan, gazurretan, bikorrak jan. Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Sorginak uiez akerraken, ez dukak herrik landibarren, atxoaki ez larrez larre, zugarra murdin akelarre! Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Mil esker, Josuta Oroitz, mil esker, baina oroitu naiz, mirri txiribiton, entzun, oroi opari berri didate, zera, bertso sorta liburu zoragarri bat, eta hitzetik hortzerako bideo sorta zoragarri bat, haiek ikusi gabe ezin dezaket bizti, balen. Hasi zaio berriro, haien ez dakizuen olako arazolatza daukagun txirrirekin. Txirribiton, zerbait asmatu behar diagu konpontzeko, Zerbait, agian zuen sorgen kidearen baten beharra esango dugu,
Araxo, latza, pentsatzen dugu bitartean, atxeden txiki bat hartuko dugu, konforme? Ai, nolako sufrikarioa, txirrirekin, baina izugarria. Ikusten duzuenez, txikitxokoa prest daukagu, eta txirri mirri eta txiribiton, aizue, igerian ikasi ote dute. Ez dakipa, galdetuko aldiegu, deituko aldiegu. Txirri, mirri, txiribiton. Ez dago kontua txaloak egiteko. Aizue. Eta txirri? Txirri, araxo, latza daukagu. Jopelaz, iziar moñoño pixuxo, lagundu inbar gaituzu eso. Lagundu bar gaituzu. Badakizu segertatzen den? Baten batek, txirri babu horri erregalatu dizkio, hitzetik hortzerako bideo guztiak. Eta bertso liburu mordo aizue. Eta hor dabil, egun osoan, bertsoak entzun, bertsoak ikusi, bertsoak irakurri. Baina hori oso ondo dago? Hori oso ondo dagoela? Bai? Hori oso ondo dago? Putza, hori oso bezki dago. Bertsotitis du izen horrek. Bertsotitis. Bai. Deitu bestela txirri eta ikusiko duzue. Deituko digu? Txirri! Deitu. Txirri! Txirri! Kaixo, txirri! Zer berri! Arratsaldeon, gure jende! On! Esan dizut! Bertsotitis eta gaina maila grabean, oso grabean. Txirri, ondo ez zaude? Zuekin pasako ditugu gure barrebusarekin bueltaka. Ordu bete inguru. Barre kontu eta kanta. Ondo. Ondo ez zaude? Ara gure arrosa. Ara gure hermosa. Zure irrifar eta ahotsa. Denok nahi ditugu moza! Ze hortera esnatu zaren gaur, txirri, baina. Ez dakigu segertatu zeion, baina hau grabea da, oso grabea da. Hortera, izatea hori eguneroko kontua izan da. Baina bertsoa botatzea, eta horren txarra gaina, Agian, nik pentsatu dut, agian kolpe bat hartu duela kaskoan. Eta orduan badakizu hori nola sendatzen den? Beste astindu bat emanek! Mabi eta hiru! Ez zaudete gelturitor! Nik ez dizuete zer zor! Tira, arrazoi du gizakoa, ez dio inorik alterik egiten. Jopelaz baino txirri beti izan da plasta nagusia. Beti aguantatu bere izan dugu, eta oin gainera bertxotan. Jopelaz! Tira, txirri, tira. Lasai. Esan, txirri, mirri eta txiribiton. Txirri, mirri, txiribiton, beti kampeon txipon! Ikusten, gaztako bat eta kitxo, banoa! Badakit. Begira, guk badugu mago bat ez da? Dei diezaiogun eta ia zerbait egin dezaken, bai? Txan? Ia, deitu denok txan, ia bat horren. Ba, bita iru. Txirri. Honek ero. Txan, Kaixo. zure laguntza behar dugu. Ze ba? Txan, Bai. expediente X, baino sailagoa den kontua.
Wow! A ver, bota, baina. Bai, orain arte, txirri zen, ezta? Hemendik aurrera plasta horri, txirrita esan behar. Txirrita bertsolaria! Ni naiz bere oso zale. Ara, hura gizon handia, eraiki diote hainbat kale! Horixe faltako litzateke, txirri dire, kale bat jartzea, non bizi da perikito, bai txirriren kalean. Jatatatata. Geldi, intzazu zerbait, mesedez. Ez dakit ba, honetarako magia, zeze magia motara. Agian, puntxua jarri ezkero, eta nere ziri magikoaren bitartez, lortuko dugu. Adi! Seiatuko algara! Bai! Adi. Txirri! Bai, doinua. Txirri trebeta abila dela. Askori diot aditzen. Eskola ona eta musikaz, oietan nauzu zerbitzen. Ez du funtzionatzen, ze gertatzen da. Hau ez dago konpontzerik, ni banoa, markatu. Urrengo arte, abor, anillo. Soluzio zuzena! Jopenas, txiribiton? Tarteko bat, adarki dago. Horixe ingo diagu. Zerbait pentsatzen dugun bitartean, horrekin konponduko gara. Agur! Tira, zuek uste tankerako ezer egingo dutela, sendatuko da. Ez dakit, baina guk bitartean baldakizu ezer egingo dugun. Txikitxokora joko dugu? Bai, jolasean hasiko gara, guazen txikitxokora. Ia, zutitu denok eta askaitxe zen dantzan, ia, altxa denok. Beroketarik. Txikitxoko. Bestaldea, txikitxoko. Aizue, denak berotuta? Ba, egin diezaiun ongi etorria gure gaurko jolaskidei. Datorrela bikote horia. Arratxaldeon. Okerrez banago, Nieves eta Irantzu zarete zuek. Bai, Eta zuek beroketariketak egin dituzue? ez. Gero egingo ditugu orduan, ezta? Ba ongi etorri eta datozela bikote berdekoak. Kaixo, Luispe. Kaixo, Ainoa. Zer moduz? Ondo. Hau, Luispe da, ezta? Bai, Ta nor da? Zure? aita. Ah, bai. Ene. Eta zertara etorri zarete zuek ona? Barriusan parte hartzera. Eta irabaztera? Albadego. Alba dugu oso ongi esana eta datorrela bikote arroxa. Upa! Ongi etorri Gabi eta Alaitz ditugu hauek, ezta? Bai, Non gotarra zarete zuek? Donostiarrak. Eta zuek Donosti nola ibiltzea altzate beti? Txirristan? Bueno, Bai, denetik, ezta? Tokatzean bezala. Ba, guain zatozte ona txikiak, izan ere gurasoek, oso gustora ikusten duten bideo bat ikusi behar dute. Jartzaitezte elkarren gandik gertu, hartaka babesa izango duzu eta entzun zer dioten hauek. gu Donostiarra gela eta niri gehien gustatzen zaidana izotzeko jauregia da. Neri baita! Yeah! Gozen! Ba, neri egunero bidaltzen dizkatetxeko danak. Ba, neri bakarrik ostegunetan. Ba, neri inoiz ez. Ai, que txollo.
Nire aitak zoinketan lan egiten du, baina ez dakit nola egiten duen lan. Nire aitak kutxan egiten du lan, baina ez dakit nola egiten duen. Nire ama enfermeraren laguntzailea da eta ez dakit nola egiten duen. Orduan galdetu beharko diogu zer egiten duten. Nire aitari kirola asko gustatu zaio, batez ere mendean ibiltzea. Pitza. Nire aitari futbola gustatu zaio askota, batez ere erreala. Gol! Nire amari pelota jolastea gustatu zaio. Ema! Nire gurasoak hitz egiten hasten dianean, esaten diate joateko nire logelara. Ainhoa, joan zure logelara! Niri hizketan ari direnean esaten diate joateko. Irantzun, joan! Niri hitz egiten ari direnean esaten diate. Alaitz, joan telebista ikustera. Ai, gure gurasoak! Joan zaitezkete, gurasoen gana. Eta, Nieves, dena egia? Bai, egia. Bai? Eta Luispe? Ez, pentsatu ere. Ze esan du bagezurra hola. Ez dugu bialtzen gelara. Ez dakit, bani eta Gabi zer dio? Egia esan duela. Egia esan duela. Bueno, baizu, orain guk berotu behar dugu gorputza, lehen guzti hauek berotu dute, baina orain gure txanda da, beraiz, txikitxokoa ingo dugu, eta zuek lagundu gaitzazue, mesedez. Ia! Txikitxoko, txikitxoko, txikitxoko. Antxano! Txikitxoko, txikitxoko, txikitxoko. Behon deizuela, eta zuek eseri! Sufrimenduaren makina martxan jartu da nuak. Galdera azkarrak egin behar ditugu, eta galdera azkarretan nik erantzun azkarra nahi izaten dut, bai ala ez. Ti, ta. Eta asmatzen ez duzu atzeko txiki hauek kaskarreko emango dizu ben indar guztikin. Así que, sorte hon iruoi eta banoa. Piztinetan baino txanoa jantzi behar da buruan ez hotzik pasatzeko. Ez. Kantari da gure itsasoaren izena. Bai. Ez. Kantauri. Pertsona batzuk egunero bainatzen dira, kantauri itsasoan. Bai. Bai. Neguko egun hotzetan itsasoko ura kanpoko giroa baino epelagoa egoten da. Bai. Bai. Pirata izateko ezinbestekoa da igeriketan jakitea. Bai. Ez. Gaztezko piztinak zeledon izena dute. Ez. Beno, zure bukatu da. Ongi, bikote berdera joko dugu orain. Presta altzaudete, bikote? Bai. Bigote ez dut esan, bikote esan dut. Durangoko hondartza barinera deitzen da. Ez. Elefanteek igeri egiten dute. Bai. Bada tximeleta izeneko igeriketa estiloa. Ez. Bai? Mariposa deitzen diote batzuk. Urgazitan errezagoa flotatzen da. Bai. Pinotxok bale baten xabel barruan egin zuen topo aitarekin. Bai. Eta handik ies egiteko sua piztu zuen? Bai. Bai, hoxe, bikaina izue. Ta bikote hori hoize txalo batzuk animatu. Karo, Ibai Zabalda Nafarroako ibairik zabalena. Bai. Ez. Osondo. Tikikaka laku erraldoi bat da. Bai, ala da, izen arraro xamarra du, baina bai. Nafarroatik itxasoa ikusten da? Bai, mendit ontor bat egozkeo, bai. Irla batek, irla izateko itxasoz inguratuta egon behar du. Bai. Lekeitioko hondartza, Paul Gehry Guggenheimeko arkitektoak diseinatu berri du. Ez. Zuberoak badu kostaldea. Bai. Ez! Kaskarreko bat, amari! Bueno, txalo handi bat mezi dute, Eta okerrez banago, talde horiak 3 asmatu ditu, talde arroxak 4, eta talde berdeak 5. Beraz,
0 kilometro talde horiarentzat, kilometro bat talde arroxarentzat eta 2 kilometro talde berdearentzat. Eta orain beste proba bat egin behar dugu. Jartzaitezte zaudeten bezala, baino txikiak pasa aurrera, zutitu helduak, eta errelebo bidez, 4 pelota more ekarri behar dituzue, saio honin izena pelota bila da, eta txandak egin behar duzue, 4ak azkarren ekartzen dituzuenok, irabaziko duze, bai? Banik 1, 2, 3 esaten dudanean, korrik ikusi nahi zaituztet helduak, bai? 1, 2, eta 3! Ja, animatu itzazue! Haupa, arroxa di faburu! Arroxa buru hori 2, berdeak 3. Arroxa bukatu du! Horiek ere, baina 5 ekarri dituzu eta... Jesus, 5 ekarri dituzte 4 ekarri ordez. Okerrez banago, arroxa izan da lehendabiziko horia 2, berdea 3. Beraz, 0 kilometro berdeentzat, kilometro bat horientzat, eta 2 kilometro arroxa taldearentzat, bikotearentzat. Beno, ikus dezagun markagailua nola geratzen den azkeneko proba honen ondoren. Ja, kilometroak nola mugitzen diren. Ja. Talde arroxak 3 kilometro. Talde horiak kilometro bat. Eta talde berdea bere hortan geratuko da 2 kilometroekin aizue. Eta jo dezagun 3. probara. 3. proban. Tarta Diana du izena. Zatozte txikiak nerekin, gurasoak geratu zaudeten lekuan. Bueno, txiki hauek esplikatuko dute orain zer gertatuko dan. Zer egin behar duzu ezuek? Ja, zer egin behar duzu ezuek? Pastelak bota aurpegira. Pastelak aurpegira bota, noski. Prestatzen digutenean, txiki hauek bere gurasoi aurpegian pastel bana bota beharko die. Bana ez, bina. Baldin eta ematen badie behintzat. Piskat aurreatu, piskat. A ber, nik ustet hor ongi zaudetela. Ondo altzaudete txikiak, animatuta, indartuta, zuen gaiztagiri guztien kontrako erremedio dau, bota zuen gurasoi! Apa! Bota 2. Baina etxan, nun zaudeten etorri? Piskal gehiago hurbilduko gara, bale? Aurreago, torri aurreago. Ainoa, torri aurreago. 1, 2, 3! Bueno, nik uste berdinketa bat egon dela. Etorri, ikus dezagun orduan, markagailu azkenean nola geratu den, hola jakingo baitugu gaurko irabazlea nortzu diren. Talde horiak 3 kilometro lortu ditu, talde berdeak 3 kilometro, eta gaurko garaileak, talde arroxakoak dira 5 kilometrorekin! Zorionak aizue! Eta orain, gure lagunak etorriko dira sariak ematera. Hemen dira! Bueno, gure barrezalen txartelak oroigarriak, eta irabazlearentzat eroskiren eskutik urdain bain, asteburu bat pasatzeko aukera, goza ezazuela. Eta mila esker etortzeagatik. Eseri zaitezte barre autoetan. Eseri barre autoetan. Jarri, agoitza berekuan. Nahi duzuenean, martxa! Beste bat arte ongi izan. Astulen gainetik. Txirrita, listaso, Majin. Egaina, txirrita, listaso, Majin. Haundi duzue ustea,
amorrua eta nastea. Ez duzuen hain orain berriro bertxotan astea. Hobetu zuen beraz, ni bakean uste. Aixue, ikusten duzue, nolako sufrikaria daukagun. Zer egingo diogu, badakizue, zer pentsatu dudan. Ea laguntzen gaitu zuen. Agian, gure abestiz ezagun bat egiten badugu denon artean, agian kantatzeko gogoa etorriko saio, eta pasako saio soramen hau. Ondiru ditzen? Bai, zer abesti? Tortolikarena, ezagutzen alduzue tortolikarena. Orduan denok tente jarri behar duzue, eta egan egingo dugu. Horrela, aire pixka bat emango diogu, eta ea suspertzen dan txirri. Denok tente, ea bada, tortolika! Askotan saltozta korrika, tortolika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Askotan saltozta korrika, tortolika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Amerika, Afrikara, tortolika gainean joan edo nora. Askotan saltozta korrika, tortolika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Joan dakoak, gerokoak, tortolika gainean ikustekoak. Askotan saltozta korrika, tortolika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Esan orduko, kaixo egunon, ezagutuko dugu Napoleon. Askotan saltozta korrika, tortolika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Lain ortean, gainean, gerora eta orainera zorionean. Askotan saltozta korrika, tortolika, tortolika, mantxo ibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Uste dut, funtzionatu duela! Kantu amentzat ongi aritu da, ez da? Bai, uste dut pasaintza jola. Zeiner ongi. Nire printzesa ametxetakoa. Zuretzat izan du da kantatutakoa! Ez dago beste remediorik! Makillasoa! Bizkor! Bizkor? Tira. Handi! Ez du gutxiago merezi, Ez dakipanik. Aizue, orain datorren laguna bai ez dela sekula isiltzen. Ez da tarta hauan sartuta ere. Hor, arestian izan ditugun tartoiek? Ez da sekula isiltzen. Eta bere ondoko laguna zeixanik, ez? Ta eskerrak, hemen dira, Elbi eta bere laguna. Kendo, kotxo! Kendo! Zer engontra musika? Zera, kendo! Entxeko! Hortera! Kendo. Zer musika dau! Hortera! Zer musika dau! Aizu barkatu, baina musika hori nik zuretzak jarri du. Ze aurrentzako musika bat delako. Zu aurra zea ez da. Ni horra naiz baina ez lelo bat kontxo! Edo kasu beste gauzarik, adibidez. Zerbait nartxosogo adibidez. Zutagar. Jolinaz, bueno. Arratsaldeon hasiko gea txorradak egiten ez. Zuk ez nirai. Aizu gauzatxoa, begira zenba jende hemen. Begira hemen, eta hemen, aizu, ez hartu behatxozu durren kotxo. Hemendik, jende beteta dago. Zer gertatzen da? Jendea junda. Ez dago inor. Hemen jende
beteta dago. Ez dagoela inor, oraintxe bertan, erantzungo diezu. A ber, 3 arte kontatzean, matxinen izena esango dugu, bale? Baina fuerte matxin, Venga, ba, 1, 2 eta 3. Zurrumurru badakarrik. Berriz, beka. 1, 2 eta 3. Orain, entzun diezu. Oraintxe. Orduan, ondo jarri, aldrebe zaude. Barkatu. Venga, buelta eman. Tararitati. Ze gertatzen da? Ataskatuta nagoela. Ez kezkatu, lagunduko bizut. Txon bizkarret, 1, 2 eta 3. Gruto! Zer gertatzen da? Alderantziz. Aldrebez. Txon bizkarret, 1, 2 eta 3. Oira! Zer? Atzo horri hortzat faltan zaizkio. Zorgina! Mesedez. Zer? Kursaren antzokian gaude. Eta telebistaren audean gaude. Eta ordun begira, jendez beteta, ordun. Telebistaren audea gaudenean, simpatiko izan behar da. Nik ezalakoa. Jatorra izan behar da. Nik ezalakoa. Atsegina izan behar da. Nik ezalakoa. Lero izan behar da. Zu bezalakoa. Mesedez. Atxiriton! Zelodia dagon. Mesedez. Demagun, festa batean gaudela. Eta zure etxean, zure laguna, gurasoek, hor daude zure zain. Zer egingo zenuke? Meriendatu. Meriendatu baino lehen, agurtu behar duzu. Agurtu? Agurtu. Nun? Hemen. Bai. Orain, agurtu. Eta zer esango diet? Edo zer gauza, adibidez. Venga, esan. Pasatxo! Zer da pasatxo? Esango dizut, nola egin behar duzu. Begira. Jaun eta Andreok. Errepikatu. Jaun eta Andreok. Oso ondo. Arratsaldeon. Egunon. Ez. Arratsaldeon. Egunon. Egunon. Zergatik egunon. Zergatik arratsaldeon. Nik nahi dudalako. Esan eta errepikatu dena. Dena. Begiriz. Arratsaldeon. Venga, ondo esan, Arratsalde. On. Orain dena lotuta. Ez, orain dena lotuta arratsaldeon. Ez, arratsaldeon bakarrik. Baina arratsaldeon bakarrik gabe. Arratsaldeon. Esan, zer? Esan, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuek, esan? Oso ondo. Ixo. Ez adarri jo. Maletan sartuko zaitut. Errepikatu. Arratsaldeon. Oso ondo. Egunon! Guazen etxera eta kito, venga, guazen etxera. Ya está. Venga. Aizue. Desespero betean gaude. Ez dakit, zer egin. Txan, uste dut badudala irtenbide bat. Amai? Bai, ez da magiaz eta horrela baliatzuko den zerbait. Zer egin? Bertsolari bat behar dugu. Nik esango dizun, nik oso onak botatzen ditu. Ez. Badakit. Lehen izan ditugu hemen bi gaztetxo sorginez jantzita. Josu eta Oroitz. Ba, hoiek pandero eta sorgin kontutan trebeak izatez aparte, Josu bertsolari trebedia. Josu eta Oroitz, etorri urgentementian. Pizkor, hemetxo. Kaixo, Josu eta Oroitz. Ezue, zuek panderoa jotzen duzue, antzezle bikaina zarete, lehen ikusi ahal izan dugu, baina bestalde, bertsolari onak ere bazarete, ez da? Saiatuko gea behintzat. Nahi da zuenen bai. Azken aukera txiloirentzat. Bestela, ikusiko du. Txirrita eta lazka otxiki, amurizata egaina, ai gure
txirrioi emailara, ez da iritsiko baina, badu gogoa, badu indarra, badu kemena eta maina. Baina kantari hasten denean, ez dio hartzen tamaina. Doktore, egin duzue! Mila esker, gaina oso ondo komplementatzen zaretela ikusi dugu. Mila esker bioi, hemen izatagatik. Ze txirri? Musu? Nik emango dio musu galanta. Akabo, aspaldi egin behar nuen hau. Tira! Akabo, gogoa baneukan eta. Tira, atzaitezte pasa txirri gaixoarekin, nene. Ja? Toz. Gizajoa. Txirri hitz egin? Hori, gizajoa. Hasta nazkante horiekin ez dago nelakorik, ez dago gauza honik. Ze esan duzu? Ze esan dudan? Haze zartako eman didatin hauek. Beti dena kolpeka konpontzen dute dena. Txirri! Nire kolpeagatik izan da, nire kolpeagatik. Nik deitu diedalako bertxelari, Josu eta Oroitzi izea. Eize, uz nazazue bakean, bestela bertxoten hasiko naiz berriro ere, Ni pentsat. Tira, nik uste gaurkoz nahikoa badugula, eta agur esan behar dizuegu hemendik, Urtxaleko kuboetatik, eta datorren aste arte, azkoitin izango gara. Aurrera, Zapiak!